Bide honetan, azalduko dugu, aurtengo ikasturtean, hogeita iru hogeita logarren ikasturtean, Miguel Altunan egin den proiektua, ba, robot kolaboratibo bat bitartez, ba, masinten din aplikazio bat ba, nola esarri den. Bueno, Azira baten e, zarrera bat egin dugu, e, masinten din ba, zertan datzan, zer egindan, ze zer elburu eukiditugun azalduko da proiektuaren garapenaren nundik norakoak azalduko ditugu, ze maitza izan ditugun, hortik ze ondori atera ditugun, eskuratutako ezagutza hauek eta batipat ba hauen transmisio bai ikasle irakasle artean nola egingo dugun eta bukatzeko ba norbaitek eh, interes gehiago edukitzeko ba ba harremanetarako ba informazioa. Bueno, sarrera esela esan, ba proiektu hontan eh, CNC makina bateko, torno bateko machine aplikazio bat egin dela. Zehazki egin dena da ba mekanizatu beharreko piezaren, ba, karga eta deskarga prozesua automatizatu, eta robot kolaboratzaile batekin, ba, karga deskarga hori automatizatu egin da. Masin zer dan azaltzeatek, ba, ois, ma makina bat, azken finean, ba, robot batek zaintzea eta berak atenditzea, ba, pertsonan behar izanik gabe honek eskaintzen dituen abantailan artean, ba, katean edo hornidura geldialdeak murriztea, azken finean ba, en, langileak egun beharrik ez daukalako makinaren aurrean, makinak etengabe gabe jarrai dezakelako lanean, ez taldetik ba, langileak lan errepikako raspergarri eta askotan arriskutsuak egitetik ba, liberatzen ditulako, eta ba, plan horietatek lehorratzen dien balea horiek erabilia itezkelako ba, bueno, erabakitzeko gunetan edo sormena beharrezkoagoa den gune horietan ba, erabiltzeko. Markatu benitun helburu horok horretan, ba, esan CNC-an interratuta dagoen PLC-aren ba, programazioa ikastea, Universal Robot etxeko robot kolaboratioa ezagutzea, pintza bikoitz bat esartzea honi, eta hori programatzen ikastea, eta masinten nineako berrezko den programa hori garatzea. Zinbaki kontrola eta robotaren arteko interfeisa ba, garatzea, bien artean ba, komunikatzeko. Masinten din hori ezartzea, e, azkenien azken elkarlana errazten duen sistema baten ba, interrazio bat burutzea, Eta bukatzeko, ba, dozen lanbi eziketako ikastetxean, ba, ba, ekintzak eta transmisio ekintzak egitea. Proiektuaren garapenan laurpen bat egingo dugu ondoren, Na, egin ditugun e, puntuak ba, hemen azaltzen dien hauek dira, eta jungo eraz ba, puntuz-puntu laurpena zer egin dugun ikusten. Bueno, lehenengo pauso bezala, ba, zein elementurekin egin genuen proiektu aukeratu behar genuen. Gure kasuan, e, ba, Miguel Altunako talerran geneuken e, lehalde tornoa aukeratu da. Eta arrazoietako bat izan da, ba, ba, irekitzeko sistema diadanik automatizatuta daukela, ba, silindro neumatiko baten bitartez. Beraz, ba, e, prozesu hori ere, ba, automatizatuta geneukan eta eta ba, gure interesetako eta dan automatizatzeko ba ba ondo etorriko litzai ukelako bestela robota gireki edo itxi alko luke atea baita ere baina era honetara automatizatzen genuen torno honek e, fagor 8250 e, kontrol numerikoa dauke Bestalde, Universal Robot etxeko robot kolaboratiboa erabili dugu, URR bosta, konkretuki, eta, bueno, honekin, ba, segurta zin ezirik ez dugu behar, eta, bueno, pertsona eta robotan arteko elkarlana, ba, ba seguruagoa bihurtzen da. E, Erramienta bezala pintza bikoitza e, hartu genuen, ze azken finean pintza bikoitzakin, ba, bilan egiten genitun aldi berdinean. Alde batetik, ba, mekanizatutako pieza jasoko dugu, eta bestaldetik, ba, ba, mekanizatu beharreko pieza berria sartuko dugu, ba, ba, buelta batean, ez da? Eta era honetara, ba, ba denbora aurreztuko genuen. Behin materiala aukera uta, nola ingo denuen, merkatuan ze aukera dauden aurkez, e, aztertu denuen pizkat. Merkatuan genuen denuen, ba, daudela pakak edo kit batzuk, ba, nola bait, masinten din integratzeko era errez eta azaleko batean ba daudela. Azalekoa esan nahi da, ba, programazioan sartu gabe, ba, azken finien zena, zeinale batzuk eh, aldatuz, ba, ba, iaia ba, ia programatu gabe zer, ba, ba hori, aldaketa horiek egita, zeinale aldaketa horiek, Baina, bueno, hori baloratu ondoren erakio ba, ba ez genuela olako kit edo pakik erabeliko, eta geuk egin goenula interfeiz hori, makina eta robotaren arteko interfeiz hori geuk e, egin ba, ba, hasi eta buka. E, arrazoiak, ba, ondoren gau gizantzien, alde batetik, irekia izango zelako ba, guk nahi dugun prozesua guk nahi dugun erara egitea momentu bako itzean. Kontrol gehiago ematen dugu honek, e, guk nahi dugun hori lortzeko eta nahi dugun bezala. Etorkizunean aldaketak egin behar badira asko errazten du ba, geuk sortzeak danak. Eta batipat ba, ikasle naiz irakasleen formakuntzaako ba, egokiagoa ikusi genuen, nun zen ba, momentu tan, ba ukitu daiteken programak, interfeiza, aldatu daiken, eta ba nola baita, ba, horrekin e, ikasten joateko. Baina hori irabakita, ba, e, tornoa eta robotaren arteko komunikazioa nola izango zen definitu behar izan genuen. E, ze zarrera, ze irtera, ebiliko ziren, Baina hori egin ondoren ba, komunikazioa e, ze pauzu emango zituen definitu denuen, sarrera eta irtera hoiekin, eta ba, betze, sekuentzia edukiko zuten bien artean definitu zen. Behin hori definituta e, eskemak sortu ziren, eplanen. Eskema hoiek egin eta gero, ba, tornuan kableatuan ba, aldaketa batzuk egin behar izan ziren zarrera eta irtera horiekin. Eta hain guzti hori garatu denuenean, ba, e, PLCA programatzen hasi ginen, e, tornoaren PLCA. Lehenko eta den esan behar da eta agian gehien kosta zitzaiguna PLC horren lenguaia ulertzea zela. Ez zarrera irterak eta marka, temporiz, haure, konta, ore, gestioiek, baizik eta en CNCaren eta PLCaren variable internoak en, bueno, hoien funtza eta hoiek hoietarako afesoa nola zen ere ikasi behar izan genuen. Nola hait programa guztia ulertu behar izan genuen, ba, gure prozesu hori ba, hasierati bukaerara ba, txertatu alizateko zegoen programaren gainien. E, bueno, ba, zikloa definitu zen, zein izango zen, orduan ziklo hori maia e, forma bat eman genion, e, sekuentzia hori. Horretarako eraki genuen, ba, sekuentzia guztia M funtzio auxiliar laguntzaile bakarrarekin egingo zela, ba, gure kasuan M bero sortzi bat e, sortu genuen, eta ba, lortu nahi genuen, ba, M batekin, e, izatea ba, pieza aldaketa prozesu guzti guztia ba, hor barruan integratuta joatea. Hori egin da ero, ba, bueno, hor txertatu behar izan genituen, ba, atearen irekitze eta izte prozesua alde batetik. Beste aldetik, ba, garrak, garren itxiera eta irekiera prozesuare lehen zeuden programaren barruan txertatu beharren arkitu ginen lehengo programa hori ba modifikatu behar izan genuen guk nahi genuena lortzeko, masinten din egiteko prozesuan. Eta baita ere, ba, segurtasuna, bai pertsonekiko eta bai mekinikiko ere kontuan euki behar izan genuen. Ba, alde batetik e, prozesua zidan jolen kabezala gelditzeko aginduak sortu genituen, gero ba, seguratu genuen e, geldiriz egoela, robota sartu aurretik eta apea ireki aurretik. X eta Z kotak ba, CNCaren barruko variableak ere ba, konsultatu behar izan genituen, ba, jakiteko ardatzak nun zeuden robota sartzen zenean ba, kolizio horik ez gauteko. Robota kanpoan da barruan noiz dagoen seinale bat e, beti e, piko du e, CNCak, ba, ba, atea robota barruan dago bitartean baita ere. Gero zen emergentzia baldin badago, ba, robota gelditu egingo da, eta robotean baldin badago, ba, zein ere ez du jarraituko ejekutatzen, eta bueno, era horretarako gauzak e, gauza, ba, kontuan oki behar izan genituen, ba, segurtasun nahi eh? Guzti horrekin, ba, PLC programa garatzen joan ginen. Eta, bueno, baita ere sortu ziren e, LC horren barruan ba, e, mezuak eta alarmak. Ba, edozein momentutan aldaketa hori egiten ari zela, e, abisatzen diguten mezuak sortu ziren. Aldaketa hori, edozein arrasegatik ezin bada egin ere, ba alarma batzuk sortu ziren, ba nonbait langileak konturatzeko, ba, bueno, zer gertatzen ari den masintendin prozesu horretan, etenga, eh. Behin hori garatu denoenean, ba, robotan programa ere hasi ginen egiten, hori iru azpi rutina nagusi egin behar izan genituen, alde batetik ba, rampatik e, pieza hartuko denuen. Gero, CNC ari itxein gozion, honek e, eman arte ba, barrura sartzeko, behin barrura sartuta ba, pieza aldaketa egin zuen, eta kanporaterako zen eta CNC-ari aderazko zion, ba, pieza aldatuta goela eta pieza berri bat e, azileikela mekanizatzen. Eta bukatzeko bat e, kutsa baten paletizatuta utzeko zuen ba, mekanizatutako pieza hori. Hori egiteko, ba, lehen aipatu bezala, ba, seinaleak elkarre banatu zien, ba, segurtasuna eta ziklo ondo egitea bermatzeko. URK gera genituen, ba, en, lehen aipatu dugun pintza bikoitz hori kontrolatu behar izateko, momentu batean e, piezan itxiera irekiera, beharreko indarrak, ireki beharreko neurriak eta abar, e, ajustatzen juteko. Beste alde, e, piezak sartzeko, beti leku berdinetik egiteko, rampa batzuk, e, rampa bat diseinatu zen, nun piezak etorreko ziren, ba, robotak beti leku berdinetik hartuko zituen. Eta piezak lagatzeko, ba, irude imprimagailu baten, imprimitu ziren, ba, nola euskarri batzuk, ba, hauek talerrean ibiltzen diren kaja horietan akoplatu eta mekanizatutako piezak, ba, hor, utzi bueno, guzti honekin azken ba, joan ginen ajuste ezberdinak egiten, proba ezberdinak egiten, e, zeuden arazoai behirten bidea ematen, eta, bueno, azken nien, ba, balortu zan, ba, hemen ikusiko dugun emaitza, bideo honetan ikusiko dugun emaitza. Bueno, e, ondorio bezala, ba, matxinten aplikazioak, ba, uste dugu, e, bai, enpresa eta bai, langileentzat zat, ba, bantalla guari ekarritzakela. Sistema esartzeak, ba, azera e, bere lana izan arren, baina esartzen denean, ba, aldaketak egiteko, ba, oso era erraz batean, daitezke, ba, egoera ezberrinetara, e, akoplatzeko, ba, bai pieza ezberdinetan, e, o, beste robotu azkarritare e, era oso errez batean akoplatu lehike, garatu dugun sistema hau. Eta, bueno, ba, gure ingurutako enpresetan geruta gehiago dela ba, zinten di hau implantatzen, Ba, uste dugu, ba, oso gokoia dela, gure ikasleen artean, ba, hau, E, transmititzeko ba, ba proiektu oso egoke izan dela iruditzen zaigu. E, lortu diren ezagutzen artean, ba, alde batetik e, ipauko benuke, ba, CNC horretan integrautako ba, automatan programazioa ikasi begula. Eta horretako automata batzutan dauden ba, bai instruzioak eta batipat ba, CNCaren, e, barneko variabletara azesoa eta horiekin ba, lana nola egin ikasi da. E, M funtzio laguntzaileak sortu eta kudeatzen ere ikasi da, eta bueno, segurtasun funtzioa garatzen ere bai. Estaldetik ba, UR robotaren programazio ere ba, ba, e, landu da. En, salida da irtera bidez machinten din kudeak eta egiten, e, pintza bikoitza montatu, konfiguratu eta programatzen, paletzi izatu bat sortzen, eta gara eta gara. Transmisioa da okio, ba, ikusten da proiektua hau oso dela, ba, alde batetik mekatronika zikloan, ba, PLC programa robotarena eta bi arteko interfesa eman eta honen gainak ba, proak egin, aldaketa txikiak eta egiten da joateko. Eta automatizazio eta robotika industria zikloan berriz, ba, ba, e, ikusten da, ba, e, dana azaldu ondoren eta bien arteko interfeiza azaldu ondoren, egin lehizkela bai kableatua, bai URA programatu, bai PLC-an aldaketa txikiak egin, eta bueno, pixkat, e, ba, ikasten bai joan zentzu horretan eta formatzen plantatzen dituen e, transmisioen artean, baita ere, ba, e, zikloko, aurretik aipatu ditun bizikloko irakaslein arteko formakuntza dango zan, bai ere, ba, erakustea, egin den lana, e, programak eta interfeisa eta hori guztia, Eta, ba, hemen dikampo ere, beste zentrotan, ba, bueno, edo zein ba, zikula hauek, edo beste batzutan, ba, nahiko balu, ba, ezagutza hau ba, ba, bueno, ba, hemen dago eginda dago, martxan dago, eta edozein momentutan, ba, dokumentazioa eta egin den lan nahi buruzko informazio guztia, ba, preste litzake. Bueno, hemen harremanetarako eh, telefonoa eta korreoak, eta...